Bai! Gaur, lehen aldiz Elden Ring. Venga, ba, mandito jarri, mandoak indien joku guztiak oso gaizki ematen zezkit. Eta bestiak bai. Guerrera. Venga. Aurrera. Tell a story. Intensito, ¿ves? Queen Marika. La reina marica. A few minutes later. Marrazkiak oso politak, binoena ezerta zenteatu. Reina Marika. Guga! Ai, ama, binoesi hau Dark Souls bezala da. Zenekin, hola egitan, esan didazunean Elden Ring probatuko den bakarrekan por el meme de Elden Ring. Parria nola da? Eskuditoa, en plan, ting, ting. Ya está, perfecto. Esateu mezuak, zakit irakurtzen. A ver, kendu hortik. Eski zakit irakurtzen, tio, ze bagartik. Mandoakin nahi jolasten. Hau da, atzea. Ezakit, hola? Ez, hola? Ez. Ah, hola, vale. Hemen bakarre bigauza. Atakatu gola, eta eskuditoa hola. Ting, ting. Ya está. Mira seguro, o sea, 20 minutu bakarre jolasteko gata. Seguramente hoelen 20 minutuak lasaiak izango jera. Baizea, tio, ez. Joku zaldatuko dugu, Mesedez, nahi jolastu balta. A ver, Ainhoa, zeintu ziren bigauza garrantzitsuena. Ting, ting. Zaina, Elena. Ting, ting. Eta boso hiltze banu jokoa bukatengo zer. Ezen nahi. Ataque eta eskudito. Ting, ting. Tokar la gracia. Ni puta gracia, Onta jolastea. Sin dagoen en plan que pase el tiempo 20 minutu pasarte. Operatiba jolasteko. Ez dut señor Doni joko ontagan erekin jolastu nahi dunik. Kontuz zaldiakin. Wow. LOL, berez jokua. Impresionante. Kaixo. Mus. Hostil. Ai, ama. Igual zaldi hau zen. Ting, ting. Ya está. Zaldi hau zen. Ui, zu bat. Bueno. Ez baina eskudokin atakatzen. Ezakit piala edaten, tio, akarraldatzen dakit. Ez zaizu gertatzen alo, nila 20 urteta iritsi nintzenean, 20 urtekin ikasi nun, bizitza osoan ikasiko nun guztia. Orduan, mantoan habilidadea enitun hartu, prokesea enitun hartu. Oain ja, saiatzia, imposiblia da. A ber, Ainhoa, kontzentratu. Parri, atake. Ting, ting. Ai! A ber, Ainhoa, etzo de deforesta jolasten, Ez dituzu zuaitzak talatu behar. Biel bat! A ber, motel. Untzai. Apa, kaixo. Bino, ze bada mundu guztia txarrak. Amargatu batzuk dira. Zuena zu ez eringo, ez? Ez. Beldurra dit. Karo. Normal. Ze ba... Pum! Ostras! Ixi... Ez zeuden gehiago! Pero nondik atea dia, tio? Pero siguen ditut, ez? Sorpresa! Hau bos batena da, ez? Vale, bos bat da, bai. Botigabe hau ezingo et pasa, Vale. Pero hau gertau zaigu botigabe torre gala. Torri motel. Ai! Lasai, tio. Estaré zariola, Poti, corri! Parri! Zer ditan, no? Desodorante bota berde. Que ez daketena klaro da, hau parri da, edo hau da parri. Ting, ting! Hiltzea. Txartu ingona, eta bosa hilkoet, isilik, pusko zute, flipatu ingo zute. 3, 2, 1. Ni puta grazia, 30 urtekin lolea jolasteko kapaza baldimana, hau ez da ezer. Zuek isilik, Ez etilko. Hilkoet. Taktika gai faiatzen, Taktikak. Ting, ting! Hortxe dakazu, hombre, ja! Pum! Biotzian! Poti! Hortxe dakazu berrizto! Hilingoet! Pum!